eskerrik asko. Ordu nuain, Ester, zure pasako izutitza? Orain bai. Kaixo, be, gu euskera talatikan e, formazioan eraritzen gara eta hori aipatu nahi dut. E, Inakik oso ongi esan duen bezala oso helburu garbia dugu eta da euskeen erabilera bultzatzea. Ordun euskeraen erabilera bultzatzeko bi adar nagusi lantzen ditugu. Batetik motivazioa edo euskeraen aldeko atxikimentua eta bestaldetik ahozko gaitasuna bultzatzea. E, nik hemen azalduko dudan bloga hau ere prestakuntzaren barnekoa ataltxo bada eta prestakuntza nola ulertzen dugun azalduko dizuet hemen. E, badugu ikastaro bat euskira sustatzeko bidea ditzen duguna motivazio eta hozkoa gelan eta hor hasiratikan galdetegi baten bidez e, jasotzen dugu irakasleek ze jokaera duten ikaslekin. Motibatzeko erabiltzen dituzten estrategiak. Horren gaineko hausnarketa egin dezaten eskatzen diegu. Eta horren ondorioz, konstienteki jabetzen dira zer den ongi egiten dutena, eta baita ere zer den aldatu beharko luketena. Eta guk pauso honi, hausnarketaren e, fase honi, sekulako garrantzia ematen diogu ze askotan, ez gara hoartzen zer den ongi egiten duguna, ez dugu baloratzen, eta ez gara hoartzen aldiberean zer den aldatu beharko genukena. Gero kontraste teorikoa egiten dugu, sartzen ditugu, momentuan egokienak iruditzen zaizkigun adituak, baina teoria ez dira. Eta azkenik, euskaren aldeko jarrerak sustatzeko, hiru izaten dira guk eskaintzen dizkigun baliabideak. Lehenik, orain ikusiko dugun e, irakasleen interbentzioak edo jokamoldeak deitzen duguna, Gero, motivazioa sustatzeko baliabideen bloga, hau bigarren hezkuntzarako prestatu genuen, baina lehen hezkuntzako hirugarren zikloan ere egiten da eta kasu batzuetan bigarren zikloan ere bai. Eta hirugarrenez bultzatzen duguna da e, ikaslearengan gehiago oinarritzen den ikuspegi pedagogikoa. Ze iruditzen zaigu gela dela lan egiteko eremu beinena denbora gehien hor ematen duzuelako eta hor dituzuelako ikasleak kontrolpean. Orduan, lehenengo baliabidea, e, irakasleen interbentzioak edo jokamoldeak. Hoi zer da? Hori da, irakasleak ikaslearekin duen e, jokaera nertzeko erabiltzen dugun e, dokumento bat. Lau egoera planteatzen dizkigu, ikasleak euskera zari direnean beraien artean, gaztelaniaz direnean, direnean beraien artean, irakaslearen gana gaztelania zuzentzen denean, edo akatsak egiten dituztenean adierazpidetan eta beraien azalpenetan. Nola jokatzen du hor irakasleak? Eta dokumento bakoitza betetzen du oso kuriosoa da. E, du dezakezu dugu dezakezue, emaitzak oso ezberdina diela oso anitzak. Horren ondorioz, e, eh, aholkuak ematen dizkegu oso aholku praktikoak, egunerokoari begira, eh, jarrera goxua izan behar dutela, erantzun positiboak eman behar zaizkiela, ikaslea errespetatu behar dela, bere osotasunean kontuan izan behar dela, zer nola barkatu galdera neutroak, E, nik ez zuek e, ze dituzuen, baina gurean gertatzen dena da, e, badaudenez badauden ereduak, askotan irakasleak bialtzen ditu ondoko ikastetxera. Ez duzu euskira egin nahi bazuaz ondoko ikastetxera. Ez? Ordu nolako jarrerak iruditzen zaizkigu ikaslearentzako horrek ez duela e, ume hori euskerara erakarriko. Bai, Orduan, eh, aholkatzen dieguna da, irak, kastetxeko irakasle guztik ez baldin bada, gehientsuenek jarrera eta jokabide komunak arditzatela. Adostu ditzatela, egokienak iruditzen zaizkien jokabideak, positiuak izan daitezela ahal dela, eta ikasle berarekin koherentziaz jokatu dezatela. Ze bestela irakasle bakoitzak, itzak, mezu bat ematen baldin badio, azkenean ikasleak ere eh, koherentzia alde hortatikan, bai, e, eh, adostasun hortatikan. Eta proposatzen duguna da klaustroan onartzea dokumento hori eta bueno ja bere bidea egitea horrek. O, horrekin e, irakasleen hizkuntz jokaerak hausnartu ditugu neurri batean eta horren ondorioz ikusi genun ikaslekin ere zerbait egin zela, eta horregatik sortu genun motivazioa sustatzeko bideak deitzen dugu blok hau. Ez dago errezeta magikorik. Blok honetan harik eta pila basartu ditugu baina ez dago errezeta magikorik etengabe gogo eta egitea eta ondorioak ateratzen egon beharko dugula oso garbi daukagu. Egoera aldatzen delako, ikasleak aldatzen direlako arrazoi askorengatik. Eta berriro diot, euskeraz gehiago egiteko aukerak bilatzeko eta aldatzeko sortu ditugu hemengo ariketa hauek, bai? Prozesua honela ulertuta, blog hau duela bi urte sortu genuen guk, 2008an, eta euskeraren inguruko hausnarketa bideratzeko prestatu dugu. Hemen, e, oinarrian ikasleen bizipenak eta beraien hizkuntz esperientziak daude. Bai, Ordun askotan irakasleari eskatzen dioguna da kudeatzeko, giro sortu eta talde lana da eskatzen duena gehienetan, Eta ez epaitzeko askotan irakasleak isilik egon behar izaten du ikasleek beraiek bizipenak azaltzen dituzten bitartean pase batzutan eta ariketa batzuetan behintzak. Bueno, e, oso baliabide anitzak biltzen ditu. Jokoak, testuak, komikiak, irudioa, irudiak, bideoak, eta ariketa guzti hauek hiru multzotan e, zailkatuta ditugu. Lehenik, e, norbera, iztuna da kontuan izaten duguna. Ikaslearen hizkuntza bere historia, e, izkuntza hautatzeko arrazoiak, hizkuntza gaitasuna, Multzo honek, hemen lan zendien harik hauek, e, lotura afektiboa esnatzen du eta indartzen du. Ze batzutan, guk, e, gure izkuntze historia zaltzen dugunean, bestek ulertzen gaituzte. Ual, ulertzen dute zergatik nik ez dudan euskira egin nahi, edo lotxatia naiz, edo gaitasun arazo badaukat, edo badago zerbait. Ta bestek ulertzea eta empatizatea izatea oso importantea da aurre iritzioiek bazterrean usteko. Bigarren multzoan taldea edo ingurune urbila izan dugu kontuan. Eta hemen sartzen da erabileraren arau mundu oso hori. Euskalkiak, bertako izkerak, noiz erabili, zergatik, noiz ez, izkuntza berreskurapena, izkuntz gatazka, aurreko belaunaldien alegina, nien baditugu oso ariketa politian egin asko ustean zeskiz, badirudi aurrekoek ez dutela aleginik egin gaur egun euskera hemen bizirik egoteko. Eta askotan hori ere ikustea oso interesgarra izaten da. Taldearen izkuntza arauak, ze taldearen erabileraz oartzeak pistak ematen ditu eta hobetzeko proposamenak pista horietatik, beraietatik sortu da, eh, daitezke. Batzutan, taldean, liderrak ez badu euskeraz egin nahi, horri jarraitzen diotelako denek. Baina horrek ez du esan nahi, talde hortan dauden batzuk ez dutenik egin nahi. Bai, hor hortiz, hortik e, atera lizke pistak eta, eta hori hobetzeko aukerak eman. Hemen lantzen dugu zuzentasuna eta komunikazioaren arteko talka nola baitze. Eskolan, askotan, garrantzi gehiago ematen diogu zuzentasunari komunikazioari baino. Eta komunikazioa eraginkorra ez badugu bilatzen gure ikaslek momentu baten ez badute dena oso ongi egiten agian atzera egingo dute e, ikusten dutelako denbo guztien zuzentatzuraren parametro horietatik ari garela, bai. Orduan gauzak esateko modu asko daude eta oreka hori bilatzearen alde gaudegu. Ta komunikazioari ematen diogu lentasuna. E, gero bestetik erregistroak zertarako adibidez hau bada ariketa bat niri asko gustatzen zaidana. Erregistroak zertarako, ariketa honen bidez ikaslek ikusten dituzte komunikatzeko garaian dituzten mugak. Gehien bat erregistro ez formaletan, baina komunikatzeko dituzten muga hoietaz jabetzea oso importantea da. Zeni konturatzen naiz, erreportorio urriko iztuna naizela eta deseroso sentitzen naizela euskeraz ari naizenean hainbat egoeretan, hortikan etor daiteke horri buelta emateko aukera. Bai, eta uste dugu benetan komunikazioan hor asko sakondu behar dugula, komunikazio eragin hori bilatzeko, adierazkorra izan da dila, zorrotze izan da dila, eta eskolari dagokiola momentu honetan e, formala eta ez formala lantzea hori oso garbi ikusten dugu. E, bueno, hori da, bigarren multzo horretan dauden ariketak bai taldea eta hizkuntz erabilera. Eta hirugarren muntzuan, bai asartuko genuke guizean e, karmak aipatzen zuena, euskera munduan eta hizkuntzen ekologia oroar. Hemen lantzen ditugu ariketak lotuta daude hizkuntzan asimilazioarekin, hizkuntz eskubidekin, topiko asko ea, agertzen dira hemen, eta, eta aurre gaia ere hemen ikus eta lantzen da. Berdintasuna, euskera munduan, euskera Bai, euskera, baina munduan oroa. E, ariketa hauek danak badute ikaslearekin nola jokatu gidoia, horra gertzen da gida, baina baita ere irakaslearentzako gida didaktikoa, irakaslea nola jokatu kasu bakoitzean. Ariketikin batera ere agertzen dira laguntzeko tresnak, edo irakurgaiak edo, edo beste, beste baliabide batzuk. Gainera eta oso importante iruditzen zaite esatea, humorez, empatiaz eta autoestima iotzeko jarduerak planteatu ditugu. Kutsu negatiboa baztertu nahi dugu. Bueno, e, ikusiko dugu hemen, hori zergati den, baina bide, bide, honetan gaina konturatu gara gu geu ere ikasle garela. Askotan, e, badara magulako, or, motxila zama negatibo ba gure gainean eta badirudi hizkuntzaren arazo guztia deno konpondu behar ditugula, konpondu behar ditugula. Eta egoerak positibizatzen ikasten ari gara. Daukagun egoeraren aurrean, aipatu diren mugak, baina mugoien barnean guazen jokatzea, guazen gauza bakoitzak bere e, e, egin dezaken hortatik aurrera egitea. Hori da gure planteamentua. Horregatikan, kutsu negatiboak kendu nahi izan diegu ariketa hoi denei. Eta, e, eta nola ez, ni talde lan baten ari naiz, honetan elkarlanean ari gara, udaletako euskera teknikariak, batzuk ezagutzen dituzue, David Anaut eta, eta Rosa Ramos, eta gero euskera atalekoak, Eduardo Alasoro eta Yolanda Olasagar. Eta eskerrak talde lanean ari garela, ze benetan, e, ariketak modu honetan planteatzeko, buelta asko eman behar dira, eta gela iruditzen zaigu, hau dena egiteko tokia dela. Ze hortik etorriko da ikasleen euskerarekiko atxikimentua. Guk ala, ala uste dugu behintzat. Bueno, eta interbentzioak eta blogaz gain metodologia parte hartzailea bultzatu nahi dugu. Bai, lehen aipatu da nahi kaslearen gehiago oinarritzen den ikuspegi pedagogikoa bultzatu nahi dugu. Eta hau nola egiten dugu? Bagu momentu honetan, ahozko sekuentzia didaktikoak sortuz eta gelaratuz. Hori da guk hartu dugun bidea. Sekuentzia didaktikoa guretzako tresna bada, oso tresna egokia, e, ikasleen arteko elkarrekin sustatzeko, gela demokratikoa sortzeko, eta hizkuntza modu esanguratsuan erabiltzeko. E, gainera ahozkoa sekuentzia didaktikoen bidez lantzeak ikaslearen motivazioa ikaragarri elikatzen du eta elikatzen du hiru bidetatik. Sekuentzia didaktikoaren oinarria negoziak eta delako eta hau ardatza da. O, oso importantea da ikasleak, kin negoziatzea, beraiek hautatzeko aukera dutela sentitzea, protagonismoa ematea, horren bidez inplikatzen dira eta parte hartzen dute eta hauzko sekuentzia didaktikoa planteatzen ditugunean, nean, guk garrantzia ondia ematen diogu. Gero, e, sekuentzia didaktikoak badauka evaluazio parte hartzalia, bo, denek hartzen dute parte, ikasleek, irakasleek eta ikaskideek, eta planteatzen dugun evaluazioa modu positiboan egitea da. Hau da, lenik zer da ongi egin duguna, eta bi, zer da hobetu behar dena. Se esaten baldin badiagu denbo guztin zer den gaizki egiten dutena hitzeketakoa ekarri barrean kendu egingo diegu, bai? Eta importanteena agian ikaslearen ahozkoaren hobekuntzak ematen dien indarragatik. Ikasleak ikusten du, ba, grabatu egiten ditugu hasieran, gero lanketa bat egiten dugu eta bukaeran grabatzen ditugu berriz. Ikasleak ikusten duenean zenbat hobetu duen, horrek berak ematen die indarratak hemena Euskera hitz egiteko gogoa eta, eta ahozkoa indartzeko. Hori ikusi dugu, ez gu bakarrik hori esaten digute, honetan eh, ari diren irakasle guztik eta ikaslek ere bai, zeberaiekin egiten ditugu hausnarketak. Ta bueno, guk uste dugu ahozkoa bera dela, baita ere hizkuntz eh, izkuntz atxekimentua pizteko eh, erabili behar dugun bidea. Eta bien arteko loturari sekulako garrantzia ematen diogulako, argitaratu dugu baita ere, aurtengo, bueno, ekaina bukaeran, hauzko izkuntza irakastearen webgunea. Hor, sartu ditugu ikastetxe sortutako sekuentzia, sekuentzia didaktikoak, maia maila maia, aurre batxiller gora arte, eta iruditzen zeigu oso modu ego, egokia dela, irakasleak ere animatzeko bidea hau arte zaten, eta beraiek egiten dituzten materialak partekatzeko. Ze ikastetxetan ohartu gara sekulako lan pila egiten da eta gero hori galdu egiten da ez dugulako hori partekatzeko oitzurarik. Eta, bueno, ikusten duzuen ez, guk beste lan, lana egiteko beste estilo bat, beste modu bat planteatzen ari gara. Lehenik ausnarketan oinarritzen dena eta bigarren. Gelako praktika errealetan gelan sortzen den eta praktikara eramaten den material horretan. Uste dugu bideoiek, bi bideoiek bi landu behar ditugula gelan eta hori dela euskaren erabileran aurrera egiteko e, bide nagusia. Buka, denbora bukatu zait? <laughs> bi notu bat edo bi? Ze, honen lorpenak azaldu nahi nitu, importanteak iruditzen zaizkigulako. Ez dira nik esandakoak hemen esandako gehiena irakaslek eta ikaslek esandakoa da lehenik irakasleak esate dutena, ikas, irakasleak euren esku hartzearen kontzientzia hartzen dute. Badakizu hau ze garrantzitsua den, momentu oro jabetzea zer egiten ari garan eta hobetzeko zer egin behar den. Hau ikaragarri iruditzen zego guri. Bigarren alortzen dena irakasleen arteko koordinazioa onditzea eta hau bigarren ezpuntzan ikaragarria da. Zez dute inoiz denborarik izaten eta ordun e, koordinatzea eta ikasgaien arteko zubiak eraikitzea ikaslearentzako zako oso importantea da. Zerba, batean ikaslea sentitzen da, importantea dela. Nola ari dira irakasle guztik elkarrekin inglesekoa, gaztelaniakoa, korputz ezkutzakoa, teknologiakoa, belo... Nola ari dira denak elkarrekin eta e, proiektu baten inguruan lanean, ahoskoaren inguruan, ahoskoa bultzatzeko inguruan, ez? Horrek aldatzen du txipa, baina aldatzen dira denei. Iruitzen zaigu oso importantea dela prestakuntzan aurrera egiten ari garelako. oso importantea da egoera sosiolinguistikoaren oinarriak ezagutzen ari garelako tres nauen bidez, baino ez eduki bezala. Ez dugu planteatzen e, azterketa bat egitea gelan, zer da izkuntza jarrera, zer da ezagutza, zer da erabilera, ez. Da, e, e, zeharka egiten, egiten den zerbait. Eta hausnarketa da abia puntua, baina euskirarekiko balio afektiboa asko handitzea dakar. Bi hildo hauek, bai, hauzkoak, bai motivazioak modu honetan lan duta. Eta hori oso oso importantea dela iruditzen zain momentu honetan. Izkuntz aukera egiteko e, mundu honetan orain. Bai? Eta listo. eugarrenari, Juanjo Ruiz utziko jogu itza.